horretara iritsiko zinenik, gaur arte. Ez zenuen uste horretara iritsiko zinenik, gaur arte. Iruritako parte horretan nola ez naizen nobedade, beti bersotan aritu hoi naiz, behin edan ta gero grabe, baina gaur etorria naiz, jardun beharko dut suabe, zaldi biako entzule denak, Iñaki begira daude, nik lehen saioa berso kantari, patxaranik edan gabe. Beraz gaura edan behar dut, nik patxaren edan ordez, baina nala ere ez naiz egongo nere humorea gordez. Kantatu oidet gaixeriotan, albaldin bada humorez, jantzi dezaket gauko saioa biaduran kolorez, saio ostean kontatuko dut balio zuen edo ez. Zure izena entzutean ez ustekoa hartu duzu. Zure izena entzutean ez ustekoa hartu duzu. Olako egun haundiak gitxi, egoten dira munduan, Vatikanora begira danak, berrien azken segunduan. Kardenaldanak bilduak gara, mahai baten inguruan, neure izena aipatu dabe, txapel bat jarri buruan. Jaunaren hitza bete arazikot, neugura dodan moduan. Balkoian dira atara nabe, mundu osoa lekuko, zintzoa emoteko nik, badodaz hainbeste truko, sotan aparik agertuko naz, irribarre bat gertuko, baina emakume eta homosexualei danei eingo dotzet uko, dana latinez esango dota, inok ezagun lertu. Beste bezalaxe, Pikitearen laguntzaz, Launa kopla kanta beharko dituzue. Iñaki Aleman, Nerea Ibarzabal eta Maindi Murua. Hauxe da egokizu zaizuen gaia.
igogailu edo ascensore batean topo egin duzue. Zuetako batek botoia sakatu, ondoren igogailua abiatu da, eta bapatean gelditu egin da. Botoi mateko ekintzan, gaizkile hori ni nintzan, benga Iñaki olako aukera gutxi dituztu bizitzan. Tataskau zerreingo dugu, hau bostentzako zan berez baina Iñakik lau balio du. Botoi ematen jaketxa, denik etzazue pentsa, egun gertatu oteko zaigu Iñakin betiko ametsa. Iñaki baserritara, pentsu lastota belara, nik Bilarrosan nituen falta, ta orain ez daukat bakarra. Larrosaik ez dau nahi inok, planak ingo dotzu porrot, oin kariñoso jartzen bazara, kabletik eskalauko dut. Orain argia itzalduta, naiz nereak egin uka, pentsatzeuzuna esan zaiozu lotxa guztiak jaztuta. Ascensorea nasi, hau nola adierazi, jodeta biek maite banaute ez dakit norekin hasi. Iñaki ez zaite nekatu, zeo zer zait bururatu, maindita biok liauko gara, ta zukotik begiratu. Denbora baduzu tira, hautatu guri begira, zaldibin ez da teknikaririk, biladoaz ordizira.
saitu zaitezte benga, entzeratzea zertzen ba, aita santua Vatikanoan horrelaxe ibiltzen da. Larrialdien argia, sakatzea da garbia, larrialdirik nunbait badago, hauxe da larrialdia. Iñakik du ikasia, neskei nola egin grazia. Mugitzen hasi gira, eskerrak beldurtzen nintzen hasia. Gaziliako osinalde finalerako txartela lortu duen bertsolarietako bat, Nerea Ibarzabal da. Osinalde finalerako txartela lortzeaz gain, Zaldibian lehenengo osinberde sariketako irabazlea, Iñaki Alena. Irudia Dagmar.